Haben eruete bezen kartzelara eta egon ziren jentia kartzelan. Da guk jana eruete ginutzen pujana bizideleko zan kartzelia. Eta horre bezen kuarto bako txien, batero, biero. Da guk zestotxuek eruete ginutzen janaz eurei. Da egon ziren Zaldibarko parrokua, Durangoko el millonario esate bena, horre txetxo txalet bat dago. El murciano? El murciano? Que era, le llamaban el millonario. Nun txaleta? Zan, estazinuen onduen txaleta. Ez el murciano. Ez. Aber, eros, abainoko, apatakoa zan. Da, abe egon zan kartzelan. Arbaiza, aitxea eta aitxitxea be bai. Da, apatako beste handra eta ama alaba bat be bai. Da, dara egot egin dutzen, zestotxo bat, janari zan. Eta milizianoak atien. Milizianoen sasoien gauz da. Milizianoen sasoien gauz da. Milizianoen sasoien, bai. Da, nesan pasetan rubri zabaltozkoen atia, da zartze ginen, eman menora egin duzenan, eta han esan pasetan ez ez. Hor esaten da bena, tiro jai birze, guk sekula ez da ikusi hori.